eta beste liburu batzuk euskara aldekoak, eta azkenen aukera berrik ematen dizkizu, liburuak zure kaxa esploratzeko bai, eta aukera ora, ez zait. Espero dut liburu asko ikustea, hemen oso famatua delako liburuak erakustea, eta jende famatua ikustea, euskadiko jende famatua. Berez gaztetxe bat garako, eta gaztetxeen baita ideu hainbat talde, urtero talde berrikin iteiteu diskak, eta urtero guzta bat ekartzen. Eta gu gaztetxen ibiltzen gara, eta urtero etortzera irikitzea, eta gero ere bai taldekin aldaketak baita ideu, urturro egiteko, baina ez da gu ez da. Kultura eta gauza berriak ikustea. Da lehenen guztia, eneukan entzunda Durango kaso oso famatua delako, baina lehenen guztian hemen nagoela. Baina eskolak lagundu eta azkenen uste eskola askok indutela eratortzea, gu Donostiatik etorri gara, eta azkenen jendeari bultzatzea nola irakurtzera eta idazle ezberdinak ezagutzea, eta nik uste azkenen eragina azokan. Nik uste dut hona etortzea aukera bikaina dela euskara kultura indartzeko eta sustatzeko, eta euskadiko kulturarekin harremana estutzeko. Jendea juntatzea egin bat musika zalekta, eta ondo pasatzea egin bat. Hemen diskok erosi, ambiente pizka jarri eta ero kontzertua eta parrandatu sartzea. Uste doi darantzat. Bezlariak, Zetak, Sea Maiz, Noven, Sari Solano...